Kaixo, Uliako balio interesgarrienetariko bat bere bide sarea da. Gaur, GR121 edo Talaia bidea deitzen dena egitera gonbidatzen zaituztegu. Pasatozte gurekin? Bazen! Bidea nahiko erosoa da. Altuera berdina mantenduz ez baidu aldapa hundirik. Eta ibilbide osoan zehar, mendia eta itsasoaren arteko kontrasteaz disfrutatzeaz gain, hainbat bitxikeria aurkituko ditugu. Horietako bat da Kutraia iturria. Honaino igotzen ziren Donostiatik arropa garbitzera eta hurbila. Gaur egun, hainbat lur mugimenduren ondoren tarteka bakarrik ematen du ura. Bideko bihurgune batean aurki dezakegun miradore honetatik, lurra eta itsasoaren arteko kontrastea oso ondo ikus dezakegu. Itsasoa eta lurraren arteko topagune honetan aurkituko ditugun animalia eta landaredia oso bereziak dira, baldintza gogorretara egokitu baitira, hala nola, haizea eta gatz kontzentrazio altua. Honek, espezie desberdinen mailakatze bat eragiten du egokitzapenaren araberakoa. Pixka bat gehiago jakin nahi baduzue, Zurriola ikastolak jarritako panelak oso baliogarriak dira. Ikusi berri ditugun itsaslabarrekin batera, hauen gainean kokatzen diren txilardiak Natura 2000 sarearen barruan daude kontserbazio bereziko eremu izendapenarekin babestuta. Bertan aurki ditzakegu esate baterako, Euskal Herriko kostaldean bakarrik aurkitzen den Armeria euskadiensis landarea, ubarroi motxoduna edo belatza handia. Flora eta faunarentzat ez ezik, Uliak garrantzi handia izan zuen 19. mendean Donostia urez hornitzeko ere. Eta horren adierazle dira bide amaiera aldera ikus ditzakegun ubideak. Pasaiako muturrera iristean, Platako itsasargiarekin egingo dugu topo. Pasaiako badiako mendebaldeko muturrean kokatzen da, itsasotik 100 metro baino gehiagoko altuera hartzen duen xafla lau baten gainean. Argi ez dagoen arren, hain zuzen ere xafla hau izan daiteke bere izenaren erantzule, bustia dagoenean hartzen duen zilar dizdiragatik. Bertatik, Pasaiara jetzi daiteke herri hau bisitatu eta Donostiara autobusez bueltatzeko. Baina guk ez dugu ibilbidea amaitu nahi itsasargiaren parean dagoen tontorrera igo gabe. Bertan dago kokatuta 19. mendeko Gerrate Karlistan eraikitako almirantearen gotorlekua. Bere garaian Donostia defendatzeko helburua zuen. Gaur egun, gerra kontuak atzean utzita, hiria eta naturaren arteko topagune lasai bihurtu da. Bueno, hemen almirantearen gotorlekuan bukatzen da gure ibilbidea. Hau proposamen bat besterik ez da, Uliak baditu 1000 txoko, 1000 altxor, eta zuek deskubritzeko uzten dizuegu. Agur!